Eta argiaren arpidetza ereduaz zer esan? Guk harrema... Barkatu. Ni orain dinago. Ezakit konturatu zeaten, baina... Sinetxi ezin anago joan, ezin sinetxita. Tabernan konfiantza egin dela, kontxu bakizu zeina, zerbitzaria. Bueno, ba, bezero batekin ari zen, baina jotasu harriari buruz izketan. Eta ez ondo gainera, eh? Ez, gaizki esaka gaina. Argia garesti da hola eta laiztara aukeratu behar izango dugula etxian. Edo argia, edo jateko izan da. Ikusten dut ez zeatela konturatu berriz esango izuek. Konturatu jo, beraie dira konturatu ez direnak. Sikiera argiako arpidetza eredua ongia salduko bazen dute. Ba, betu, justu haintxe hortan nahi geha. Bueno, ba, hortan nahi bazate, argi geratu da dila, argia garesti nahi dutelako dela. Berez, bakoitzak aukeratu dezakela. Ilean, ordaindu nahi duen guztia, eta bere almen eta bere lehentasunaren arabera. Eta trukean zer jaso. Hori da. Aztekaria etxean, PDF-a, eta ostia, modu horretan ekarpen bat egiten ari direla. Bai. Joine txene, ziur kontxi etzala argiaz ari? Bai, argiaz, argiaz. Gutaz, argiaz. Eta zaikoa, ba, argiaz. Ezetz, argia.